Gure aita mila bederatzeron da berrogeita lauko abenduaren hogeita zazpian jaio egin zen Cabretonen. Hain zuzen ere, herri osan dagoen Zerbera del Rio Alamako zonaldean. Cabretoneko herria Ainamasako ibaiak osatzen duen haranean kokatua dago, 400 metroko altueran. Altuera gutxiko mendia zinguratua dago. Zangarre, Peña Amarilla, Las Navas, La Merina, altuera handikoena Moncayo da herriko dozin lekutik ikusi daitekeena. Ainamasa da zonaldea hartzen duen ibaia, Sorian Jaio eta Kajo ibaian izuri egiten dena. Balde Gutur igarota, ibaiak duen izen bera duen urtegia dago. Herri honen klima kontinentala da, hau da, negu oso hotzak ditu. Eta uda oso beroa. Cabretoneko klima lehorra dela eta bertako mendiak, sastrak ez estaliak daude eta sendagai bezala dota lurrin bezala erabili daitezke hemengo hainbat landare. Ugaztunak eta hegaztiak ere aurkitzen ditugu. Azeria, basurdea, mutxia, arratoia, gabiraia, galeterra, putrea eta beste hainbat. Herrian gauzatzen diren aktibitate ekonomikoak nekazaritza, abeltzaintza eta industria dira. Bost urte bete zituenean, aitak herriko ikastolara joan egin zen, bertan lagarezeko entziklopedia ikasita. Bere aitak landa lan egiten zuen eta amak etxean bere hiru semeak eta bere alaba zaintzen. 8 urterekin Donostiara joan egin zen bizitzera, hain zuzen ere Egia auzora, eta 14 urte bete zituen arte bertan egon zen. Ondoren, bere arreba ezkondu zenean, Santutxura joan egin ziren bizitzera. Eta 27 urterekin ezkondu egin zenean, Bilboko Uribarri auzora mugitu egin zen. Azkenik, bertan 18 urte eman ostean, Plentziara mugitu egin zen, bere emazte eta zine alabarekin.